bai, ya, sí, aquí, hemen, informatzen, Kuruzko eta Kuxika, zuzenean, aquí Kuruzko y Kuxika informando, bai? Maiatzak 13, 13 de mayo, hospitaliratutako hauren eguna. Horretarako, marrazki bat egin, hacéis un dibujo, eta marrazki hori bidaltzen dezute WhatsAppez. WhatsAppez. Bai, telefono ontara, bai? Hemen ikusten da telefono ontara, bidaltzen dezute, eta igotzen baldin badezute sare sozialetan, si lo subís a las redes sociales, jartzen dezute hashtag. Bai, hashtag. Eta gero, bai, egun horretan, maiatzak 13 y 13 de mayo, ateratzen zate balkoira, 12etan, a las 12, salís al balcón, txaloak ematea, aplaudir, nola ematen dira txaloak, Kuruzko? Osondo, primeran, perfectamente. Pues ya está, informazioa emanda, venga, agur!